Atletik Klub Euskaraldiarekin bat. Bai, hemen Euskara erabiltzen da, ni txikitotik ez nahik edemen egon, baina juguetan heldu nintzenean, zauden teknikoekin Euskaraz hitz egiten dute, eta azkenean haiekin Euskaraz aritzen zara. Eta haiek ez badakizu laguntzen dizute erdaraz esaten edo beste gauza egiten. Bai, bai, azkenean aginduak Euskarak esan dituzu, adibidez, beste zale batera joaten zarenean hankanpotik, ez dakite Euskaraz, eta azkenean zu zerbait esan aldiozu, edo entrenatzailea zerbait esan aldizu taktika bat, edo zerbait abizu bat esateko, eta haiek ez dakite zure hizkuntza, eta azkenean, punto positibo bat izan da dieke. Zelaian, etxean, kalean, denok beti Euskaraz.